Egun 1500 ikasle baino gehiago ditu urtero Olabidek. Ikasle, langile, familia, 5 hamarkadatan 20.000 lagun inguru bildu ditu ikastola honek. 50 urte igaro dira eta ez daude urteurrena alferri pasatzen usteko. Ekitaldi ugari prestatu dituzte, nagusiak hastapen zail haietako protagonistak omenduko ditu. Izaskun Arrue andereñoak Zerkas Bajaseko bere etxean 14 ume hartu zituen garai klandestinoan. Normalean ematen gintuztenak Izaskunen etxera, eta nola antolatzen zuten ez joateko guztiak batera, ura guztez klandestinoa zen, eta ezin ginen ume guztiak batera jun. Hasiera haietako ikasle, gaur egun Iñaki matematika irakasle da Olabiden. Ana Oteiza, 78an hasi zen gaztetxo, 21 haurtxorekin lanean. Baina bion artean erosten genuela plastilina. Hori izan gainera inbentu honena orduan, baina ez egon diru asko ez egon ikastolan. Mende erdi geroago, Sona handiko ikastola da Gasteizko Olabide ikastola. Eta gero erantzun dio gizarteak eskatu dionari, eta hori da azken batean kalitatea. Urteurrenaren ekitaldi nagusia abenduaren 4an egingo dute Gasteizko printzipal antzokian. Agintaria daude gonbidatuta, sarrerak agortzear daude.